Bale, hasi ginean hasieran pentsatzen igual kantu afaritxean eredua jasegoala pixkat zaharkituta eta nahi genduan gehiago pasau kantu askari antzekora. Eta hor bueltan, hasi ginean gauza batzuk bir formulatzen eta bintxe jarraituko dau aresatzen, horren inguruan. Bai, apurtxu bat hau dago lotuta ja aurretik deportiboak daroian hausnarketa prozesu baten sartzen da. Non, apur bat herritarren parte hartzia eta martxan jarri nahi da, parte hartze horretan bebai ikusten gendun asteburua lar luze geratzen zala eta nahi gendun apurtxu bat jaia bizitzeko hori uztartzia, ez? Eta jaia gainera euskeraz bizi. Eta aldaketa igual garrantzitsuenetakoa izan daike hori asteburuko aldaketa hori non zapatuan konzentratzen dan isa asteburuko gitarau guztia. Baina aldaketa haratago doiaz, benetan ez gara asteburura mugatzen eta 10 eguneko gitarau badau. Bai, igaz hasi ginean pixkat ideiakin aurreko asteburua indartzeko ideiakin bebai, aurreko urtean genduan xomi haua, bakarrikan kontzertutxo bat, zapatuan, eta aurten, hasi gara asteburu hortan badakaguz gauzak bai ostiral, bai zapatuan, eta hortaz aparte, eta hortaz aparte, ostegunian. Hausnarketa hori ez da bakarrik deportiboan barruan ematen da, apur bat Eibarko egoera soziala, linguistikoa ikusten dugu, behar dugula euskerarako eta euskal kulturarako arnazgune bat. Eta apur bat, joan dan urtean egisa da, aurreko asteburuan kontzertu bat egin zan, aste honetan ez bakarrik musika eta dantza, soinarte nahiko musika eta dantzan zegoen fokatua hitzaldiak bezartu dira eta asmoa da maiatzeko hilabete kultural bat, euskal kulturari lotuta euskeratik, euskara arnazgune moduan hartunda hori bultzatzia. Apurtxu bat, pizkunde horrek abenduan egin zaban ekitaldi horrekin apur bat lerrokatzera bebai, herriko ekimenak eta horretarako euskal kulturan eta euskara aldetik eta lan egiten daben beste eragile batzukin hasi gara elkarlanean. Elkarlan eduki dugu, baina urten ja kontzienteki, bileretara elkartuz, ez bakarrik lan puntual batzukin ja apur bat, gehiago gure esparru hori pizkat zabalduaz. Eta adibidez gurekin elkarlanean badau sakebai, badau gure esku, badau jaixak, ez dut zinor hastu nahi, baina badau dantzan, asko da. Aeka eta hor ezin duguna hastu da kultur. Arrate kultur elkartia ez oin beti egon da Euskal Jaixan atzean. Izatez, eurak hasi ziren Euskal Jaixa antolatzen eta egisa da momentu baten deportiboak hartu zabala horren relebua edo, baina guretako oso bidelagun garrantzitsua da eta nahi izan dugu eureri bebai euren lekua jarri. Berezikin ikusten dut horrek ez dirala barrizak, baina aipamen berezi xabia da bela bai. Aldaketetan bebai esatekoa da herrikirolak depor paretikan mugitxu direla untza gara. Lehenengo pala txapelketa egongo zen, hori amaitzerakoan gutxi gora bera... batera. Batera herrikirolak egongo ziren eta hori untzagan izango zen. Eta geratuko zen 2 de maio guztia, artizau asokandako, baserritxarren asokandako eta deporrak... jarriko dau bai. Dendatxua. Eta gure esku dago jarriko zeban bebai herrikirolekin batera talopostua untzagan.
Alex Gurrutxaga. Bai, Alex Gurrutxaga. Eta Lorea Jainagak indabe lan bat horren inguruan Alexen tesisan barruan, eta Lorean TFG-ko lanan barruan, Lourdes Iriondon inguruan, eta lan hori apur bat aurkeztera datoz. Egiza zan hori baino askoz gehiago, niretako besorpresa da, orduan eurak kontoko eskue gauza gehiago. Bai. Apurtxu nahi dugu, amaitxu bere hitzaldisa abesti ezagun batzuk badanon artian abestua, jai giruan, eta Bai, dator adibidez, ostiralian datoz Mirari Martiarena, eta hori, datoz depor parera ingo dan eskailera pekoa bakarrizketara, ez aspirak laren gitxi hau da. Eta gero hori da maiatzak 25an, ostirala. Eta gero maiatzak 23an, deporreko lokalian, goian, datoz Lander Barona, Beñat Iturbe, eta Jone Bengoa Eibartarra bai. Eta gero beste liburu baten aurkezpena bedakagu esnatu ala hil. Bai, hori da, urrengo ostegunean, hori da. maiatzak 28 Bai, benetan hitzaldixak Klaudia. Hori argia dantzataldian soka dantza bat dala, bertatikan ateratako espektakulo bateko soka dantzia da. Kurioso da, soka dantzia ikusteko. Eta hortikan, argia dantzataldeko soka dantza batetik dator dantzatxo hori. Eta dokumentala, postdokumentala. Argia inguruan, argia da Donostin sortutako dantzataldia, baina azken urtietan Euskal Herri osoko dantzatalde desberdinekin osatu da. Eta azkeneko izan dutenak, zelan ez gara Eibarkuak, eta dakaguzen gauza asko Euskal Jaiko zapatuko dantzalixekin eta beste hainbat asuntokin esan genuen, relebatzera goiaz pizkat, ez gara sarteko beste esmarroi baina beste bolau baten, eta azkeneko zibilidean ez dakit Iruñatik handatozen, Donosti. Eibarkoren bat bat behar dute, ez dakit ni edo besteren bat izango dan. Uste dut Roberto egingo da bela hortxe, gainera ez jako ikusiko, maskarekin eta doi asunto, naiz da Eibarkoak izan, esan jakingo Eibarkoa garen edo ez. Eta hori, Eibarkoak ez, baina Donosti doi Iruñatikan seguro datozela esango nuke. Motza, baina kurioso. Hori normalian beti saiatzen gara. Bai. Folkloria baina... Aurten nou klubetikan napostu handisa, ekartzeko sorotan bele, guretako oso talde garrantzitsua izan da, eta gero hortez aparte, etxen deben kontzertua musika bandakin, neure bai Euskal Jaira batzen doguz, eta guretako hori oso garrantzitsua. Lehengo aldiz izango. Behin edo joda Euskal Jaia marruen. Musika banda bai apostu potoluga da. Eta hori Barixakuko hori bai naizta 10etan izan nontzagan eta zentroan izan, saiatu ginen bai Barixakutikan ez izatia da nontzagan eta pizkat deszentralizatzea eta Eibarko puntu desberdinetatik musika mota desberdinak, musikari mota desberdinak jarriko dugu, urkizutik izango neuke txarangia, Elgoibarko mausitxa, purua zona horretatik Eibarko gaiteruak, musika eskolan dabizen gaiteruak, Amaina Legarre aldetikan, txistularizak, eta zentrotikan zelan karruakin eta ibili barginan, batxo triki pote. Hori azpegituran gaitxi karrua eta zentruan beba egon barzan. Eta hori amaitxu, deporrian danok batu, nonon artian zoze kantau, dantzau, eta... Saiatuko gara. Ez dakigu danok batera alko dugun danain, baina behintzat... Zatika bestera. Piezatxoren bat joko dabez elkarlanian eta hori gero ia super sorotan bele.
kantu baskaritza izango. Bai, Hori da, kantu baskari. Beste estilo bat. bai, eta Beste azkenean ordutegi baten. hori da, porque berdina izango da. Osea, Baskaldo horretikan, zentrotikan Errebalera mugitu, bale, lehen nintzen zen igual, al revés. Errebal inguru, parkatu edo inguru horretatikan zentroruntz mugitu, baina inguan zentrotikan Errebaleruntz kantuan jutia izango zen. Eta gero, hori eurak bebe gurekin baskalduko zen, eta baskalostian kantuak, tipua, kuadria hori la hostia dira orduan. Euren liburuzkekin eta datoz, parte hartzia. Parte hartzea, gerturatu daitezela eta disfrutatzera etortzea. Eta ez bitxia, mesedez, euritza, hori du. Ja, bai, Hori jendiari zehatzau eskatu. Apostu potolua egin dugu karpakentzen eta eurixiakin ez dakigu zengo genduan. Bueno, hemen betiko bada, ez? Bai. Beti gora begira bizi gara, baina nik gauzatxo bat gaineratu nahiko neuke apurtxu bat garrantzitsua dana bebai zapatuko dantzaldizari begira gonbidatu bereziak dakaguz musikari moduan, Tapia egongo da gurekin, eta berakin batera Gorka Miner, Kiku abizena. Ez dugu esango ondo, orduan ez dugu esango Kiku. Noian esatera baina bada. Bai, Pujez, edelako zoz. bai, eta Iraide bebai, Ean Sorena, bai. Eta orduan, bueno, benetan musiko plantel politxa dakau, horrein txortako kantuekin etorriko dia, eta horrekin apurtxu bat bebai, gure memoria historikoari keinu bat etxia nahi detzau, honekin lotzen da bebai Lurdesen kantaldizena, eta bai hor badakagu zainbat puntu bebai ez bakarrik kulturakin, baita memoria historikoakin bat etzen da bena. Orduan hori be aipatzea nahi neban nolan, puntu moduan, bai.